joka dago, eta gaur goizean aurkezten ditugu mundualdiaren bueltan antolatu ditugun egiten ekimenak. Hain zuzen, udalordezkariak eta azken urteotan Euskal Herri kanpotik hurbilera bizitzera etorri diren herritarrak eskuz esku aritu gara lanean, herrian bilatzen den kultura aniztasuna plazan erakusteko helburuz. Izan ere, jatorri arras ezberdinek dituzten gero eta herritar gehiago bizi baitira Usurbilen. Datu horiek guztiak aztik erregudu ditu Usurbil jatorri aniztasuna zenbakitan 2008ko azterlanean. Eta oso datu interesgarriak direla nahi nuke, eta oso bilaketa ez bat eginez asko oso informazio interesgarria azaleratzen dute. Datu batzuk aipatzearen, oso datu orokorrak dira eta gehiago bertan aurkituko dituzte, baina aipatu nahi genituzke 6.322 herritar galdera Usurbilen. Horien artean, 43 dira udalerrian jaiotakoak, 27 Gipuzkoan, bi horiek batuta esango genuke Usurbilgo 10 herritarretik 8 Euskal Herrian jaiotakoak direla, eta beste guztiak hortik kanpo jaiotakoak. 1040 hain zuzen dira Euskal Herritik kanpo jaiotakoak. Aipatzen nuen 1040 pertsona horien artean, Amerikan 180 jaioa dira, Afrikan 56, Asian 17 eta Europan 291. Hortaz aparte, sexua orokorrean orekatua dago, totalak hartze baitugu kontuan, gizonak eta emakumeak kopuru berean aurkitzen ditugu, baina aipatzekoa da jatorriaren arabera datu hori aldatu egiten da, bai? Amerikakoak kontuan hartzen ditugu, 171 emakumeak dira, Afrikakoak kontuan hartzen ditugu, gizonezkoak 174 dira, eta Asiakoak kontuan hartzen ditugu, 158 dira gizonezkoak. 30 eta 40 urte bitarteko franja horretan kokatzen dira migratzaile berri horiek. Egia da, immigrazioa azken lapen berri bat ondean, eta azken urteetan etorritakoak asko izan dira, baina azken aldian krisi ekonomikoa dela eta egia da migratzaileen etorrera geldialdi bat ere egon da bai